zareten guzti hori. Eta gure elkartasun eta babes guztia helarazi nahi diogu Donostiako auzipetuei, baita euren guztietuei ere. Beñat, Mikel, Oier, Aitor, Adur, Naikari, Urko, Egoi, Ekaitz, Azier, Peio, Imanol, Igor, Ekaitz, eta Onai, Gazte eta Ezkerreko Ikuspuntutik Esparru Independentista Mutatzeagatik Espetxeratzeko Arriskuan Gaude. Finean, euren eskubideen erabilera egiteagatik. Euskal Gazteria isildu, kikindu eta zigortzeko helburuarekin Estatu Espainiarrak eta Frantsesak hainbat tresna eta neurri bereziak garatu eta erabili ditu. Errepresioa gehien jasan izan duen taldeetariko bat izanik. Egoera politiko berriak iraganeko gauze zari garela pentsatzera eraman gaitzake. Zoritzarrez, ez da horrela. Estatuak mutsaturiko eta botere judizial zein polizialek aplikatzen duten dena da eta teoria hori eta batez ere haren ondorioek indarrean dihardute ikusten ari garenez. Egun, demokrazian ustez onartuak diren jarduera politiko eta sozialen ondorioz, hainbat gate daude estatuko kartzeletan barrena zigorra betetzen. Eta beste horren beste dira euren eskubide zibil zein politikoak praktikan jartzeagatik auzitegi nazionalean epaituak izateko zain daudenak. Eskubide horiek teorian bermatuta egon beharko baziren ere, estatuaren salbuespen legeriak berak ezartzen ditu. Eta hau dena ez da iraganeko teoriak zein praktiken ajeutza. Gaur egun ere, erakunde sozial zein politiko, ezberdinetako kideek euren mugimendu zein jarduera militanteen jazarpena sufritzen dute. Eta pertsona hauek guztiak kartzelan amaitzea ahalbidetzen duten lege indarrean jarraitzen dute. Beraz, premiazkoa eta batez ere justizia kontua da gizartearen disidentzia eta kritika ahalbidetzen duten eskubide zibil eta politikoak indarrean berriro jartzea. Guzti honegatik, eraso honen aurrean elkartasuna eta babesa eskaini nahi diegu auziperatuei, eskubide zibil eta politikoen aldeko mobilizaziorako deia berresten dugun bitartean. Zentzu honetan, ebazpena eman ondoren adi egon burutuko dituzten mobilizazioi. Euskal Gazteria libre eta legala! Arratxaldean guzti hori. Lehenik eta behin, eskerraia nola dizkizu dugu, Donostiara urutu zareten guzti hori. Guretzako, zuen babesa dukitzeak, aurrera jarraitzeko kemena eta hori ematen digu. Horretzen dago, quiero agradecer también a los jóvenes que han venido desde Aragón en nombre de Puyalón y desde Castilla en nombre de Bellesa. Gaurkoan, mezu mota baino luzera erantzun nahi dugu. Gure atakasun zoratua. Etorkizunean, epaiketa mordo bat dator. Asko dira, gure nobera antzekoan bizi diren euskal herritarrak. Horietako nien baino gehiago gazteak. Bada garaia, pauso berriak emateko herri arresia eraikitzeko bidean. Gure herriko gatazka politikoa konpondu nahi badugu, ezin dugu amartu, inor gehiago kartzelara eramaten. Kartzela guztuzteko garaia da, eta ez dago betetzekoa. Horregatik, herri babesa eta desobedientziaren bidean, pausoak eman behar ditugu. Gure prestutasuna adierazi nahi dugu bide horretan. Gure aletxoa jarri nahi dugu bide horretan. Baina euskal herritar gehiago kartzelara ez eramateko, guztion konpromezua beharrezkoa izango da. Bakoitza duen egin, baina herria arresia eraikitzeko, konpromezu maila guztiak beharrezkoak izango dira. Horregatik deiekin nahi dizuegu gurekin batera tamainoako horretuna emateko. Gaur ez da ez dela maitzen. Gaur, eskubide zibil eta politikoan defentsaren borrokan beste pauso berri bat emateko garaia da. Guztiok batera,
zabaldu ezagun mezu hau nabaitetara, gure senide guztiei, ezagun guztiei, lankideei, bizilagunei. Borroka honetan, elkar ikusiko barelakoan, mila esker guztiei, eta jokak ere!